Izotzetan irristatuz. Oso hotza handia egiten zuen batean, oianeko aintzirak izoztu egin ziren. Horregatik, hipopotamoek ezin zuten baliorik hartu. Haiei uretan murgitzea asko gustatzen zitzaien, eta begirazko gertatu zen. Gaur gauean hotz handia egin du. Orduan ura hotzatza egon da. Bosta xola gure azalko horrarekin. Erregu hotzi pasak uretarena. Guzura txaldi gora. Baina zer atera, gogoeko gora dago. Arana pola, uraren horren izatza dugu. Alabada ezin dugu uretan igerien duk. Madurikatu gabe astutu egingo gara. Ez pentsa ere, baina itxuriztan ardoia dautu. Baizera, divertigarria, denbora guztian erori eta erori. Nik golpe barazak hartu ditut. Ni ere urgainean golpe denak hartu ditut. Noski, oso baldana zarete. Zutik jarri eta irriztatzen. Ea, zaila gaitezen. Ba, pieza hiru, dena gora. Ni zutik nago baita bire. Orain azkir jarka. Bi. Horrela ez doa zinera. Hau aspergarria da. Adas nagoen toporekin, baita nire. Guazen zerbait pentsatzera, lan ez dugu asko aurreratuko. Zerbait jarri baina zer? Nik adakizu jarri. Ez da nik ere. Aldakit jokoak jarriko ditugu, arabiak kendu eta kanpoko gainetan jarriko ditugu. Ez da. Egirazio txarra. Ondoren nagozu du. Baita nire. Mazio baina nera kontuak nintzela. Ni? Bai, baina nola hartuko ditugu. Ni ezin naizigo. Ni ez. Zaila gaitezen koko. Ez gara pekandoak bezalako. Ez da tximoa bezalakoak ere. Ez da gorila bezalakoak ere. Gurtien ez dira kabezera kabaina leko luzea. Hartuko dituzte. Badakit bota bestearen gainean jarri zero agian helduko gara. Bada, zen jupuk zen da azpiran? Ni ez. Ez da ni ere. Dona bingo dugu, dondo, gereko, txatxape, kartotik, nikaztan, deskideten bezala, ala, melon. Gaukak putzaniak zenetazian ere omaia. Alatu gaunu nekutako bat azpiran. Baina beti kataplof. Horrela aldatuz, azkenean inork bestei eusten ez zielako. Lau hipopotamoak etxita zeuden. Ez zuten inoiz lortuko. Zerbait asmatu behar zuten. Halako batean, irriak entzun zituzten. Zuhaitz batetik zetozen, gora begira eta zer ikusi zuten. Bi tximuparrez ari zirela, haiek seinalatzen zutelarik.
goazen odara jotzea. Zer nahi duzu zuraitzea igoa da. Gimnasioa dugu segurete. Egu koko nahi ditu. Ez dira jateko, unetarako baizik. Honetan hartzeko. Izatz gainean ibiltzeko. Koko dira. Hasta pentsatu ere kokoak gureak dira. Zuhur hutsa zarete. Barruko espentzat izango zen. Ez. Arrotxa zarete, gaitxi hona. Ez, igo zuen. Ipurroriak. Ipurroriak? Bai, zuek. Bezaitu horrela bestela. Bestela zirkulo pelau. Ez ditu horrela. Zori kokoteko. Huts berriro. Kulo pelau, del año pasado. Kokoteraino nauzue. Ala janean tot kokoteko orain zai. Jo nau. Lasai, lau koko lortu ditugu, orain txurrestatzera joan gaitezke. Baina orain barezka rebiliko medala. Jodu, ikusi hori, hola zen, Bai txumatza. Ez, lauz koko babal baditu ara babalore. Benetan zarela puro pelau. Ez ditu horrela. Ea, proba bezagun kokoekin. Hemen bai, koko bat jarri dut. Eta ez horren arte nintzen nahi. Hori, aukeren kokoa jarriko ditugu horren asko. Nola zenko? Zer, koko nazala jarri ditugu, gara zer, lehenengo baina iztatzean zutizu eta lehenengo gara bestean mugitu. Nola? Besterik nahi? Nola sanizun kokotin, bian gako eta... Ez, lehenengo bat eta bera bestea. Ea, orain honetan hartzen dugu. Asko kostata bada ere, azkenik, popotinek erakutsi bezala, hipopotamoek irristatuz pozpozik ibili ziren. Benetan divertigarria da. Orain zailagoa egingo dezante irupetik gara egingo dugu. Hori oso zaila da? Ireza terminazo pelea nahi. Bazki eta Popotik niño? Barizu? Tira, baba. Ebezi hori egingo dugu. Bi eta hiru. Kezkatu. Popotik. Lehen saiatuko gara. Baina estarrura zaltzaketan zorrizatzen ari zaizkit. Eta hiru. Nola aterako dute popotin zulo horretatik? Zer asmatuko dute gure hipopotamoek?